Hau da gure arrasakerearen kontrako errezeta. Arroza arrautz frigituarekin. Osagaiak: berdintasuna eta ekitatea, konfiantza, maitasuna, tolerantzia eta errespetua, eta zintzotasuna. Lehenengoz, behar dugun ur kantitatea katiluan botako dugu. Eta arroza egosten utziko dugu. Konfiantza hartuko dugu. Konfiantzari tolerantzia eta errespetua botako diogu. Zintzotasuna zertagin batean botatzen dugu eta konfiantza barruan frijitzen dugu. Orain, platerra prestatzen hasiko gara. Arroza eta arrautz frigitua plater berdinean jartzen ditugu eta nahi duena tomate frigitua jarri ahal du. Inorez da bere etxetik joaten nahi duelako, bere bizitza kalitatea hobetzeko baizik. Hona etortzeko bidea ez da polita. Inor ez da ilegala!